22 minutu falta dira goizeko 9ak izateko eta gonbidatu gaur gurekin Euskadi Irratiko Faktorian Maialen Iriarte, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea. Iriarte andrea, egun ongi etorri. Egun on, mila esker. Atzoko egun luzearen ondoren atxeden hartuta, alazaia izaten da horrelokoetan. Ba, badakizu, lo bat bakarrik izan da, umeek esaten duten bezala, lo bat bakarrik eta laburra eta zaila izaten da horrelakoetan. Ba, adibidez bezala jarriko dizut, adibidez zuk hauteskunde gau bat egiten dezunean eta gero ia etxera baten zeanean, zaila da deskompresio, ez da, kosta egiten da, eta bai, niri ere kosta egiten zait, eta zuk esan bezala atzoko eguna egun gogorra izaten da, Euskal Herria Bildutik gainera ardura handiz hartzen dugun eguna da, guk geuk atzo esan genuen atzoko plenuan, gure ustez atzokoa oso plenu garrantzitsua zela, eta aurretikako lan asko eta lanegun asko izan ditugu atzokoa prestatzeko, baina gero atzokoak berak dauka, bueno, lehendakariak hitz egin eta lehendakariari erantzun egin behar zaiola, beraz, gauza batzuk badauzkazu pentsatuak eta prestatuak, baina gero esandakoari erantzun behar zaio, eta gero dator replika eta replika izaten da pixka bat bertsolari lana egitea ere, ez da, beraz, ez da egun errez-erreza izaten. Atzo herri akordioak hitzetik hortzela ibili ziren, baina zer diren, nola eta norekin egin behar diren, ez dirudi argiegi dagoenik, zuen ikuspegitik, herri akordioiek noren artean egin behar dira, eta nola egin behar dira? Begira, lehenik eta behin esango dizut, legebiltzarrera joan nitzan lehenengo egunetik, eta atrilera igo nitzan lehenengo egunetik, herri akordioak aldarrikatu ditu dela eta herri akordioen beharra jarri dio dela mai gainean lehendakariari. Uste dut atrilera iona izan aldi guztietan egin dela. Izan dela. Are gehiago esango dizut, pandemia garaian behin eta berriz esan nion eta errepikatu nion lehendakariari, inork ongi ezagutzen ez genuen egoera zaila hartan herri honen inteligentziak inkorporatu behar zuela geneukan egoera ari ikuspuntu ezberdinetatik erantzuna emateko, ezta? Orain guk nola kontzibitzen ditugu herri akordioak? Ba, guk pentsatzen dugu herri akordioak direla batetik instituzio baten barruan eman daitezkeen akordioak, baino hori baino askoz ere gehiago direla. Hain zuzen ere eragina duten arloko agente ekonomiko, sozial, enpresarial, kultural dena delakoek ere izan behar dutela hitza eta egin behar dituztela ekarpen zuzenak, eta beste alde batetik herritarrak ere zentroan jarri behar ditugula. Behir, adibide bat jarriko dizut. Hezkuntza akordioa egin genunean, eta nik oso balioan jartzen dut, hezkuntza itun hori besteak beste prozesua oso parte hartzailea izan zelako bai alderdien artean, eta baita kanpoko eragileen artetik ere, ez da, badaude orain martxan jarri behar ditugun gauza batzuk, ez da, eta segregazioaren aurkako paktu bat egin behar dugu. Segregazioaren aurkako paktu bat paperean oso erraz idatzi daiteke, baina segregazioaren aldeko paktu bat egiteak ez du esan nahi paperak edo zer gauza aguantatzen du enik bakarrik. Horretaz aparte, oso elkarlanean aritutako lan bat izan behar du, kasu honetan hezkuntza arloko agente guztiekin, guraso, ikasle, irakasle, sindikatu guztiekin eta herritarrekin ere bai, herritarrek ere barneratu behar dutelako segregazioari amaiera jarri behar diogula. Eta orduan herritarrak jartzen ez baldin badituzu eztabaida horren erdian ere, ba, iruditzen zaitera honetako akordioak gero ez dutela hain zuzen ere ba, nahikoa indar hartzeko bide egokirik. Eta, bueno, atzo honi buruz momentu batean esan zitzaidan ez, ia, bazakita asamblada bat edo egin behar zen, ez da hori, ez da hori. Da, arloan eta arloko eragileekin eta arloan zeresana daukatenekin eztabaida zabal bat egitea. Kontua da une honek ziurgabetasun une honek eskatzen dituen berehalako erabakiak hartzerakoan erabakimena hainbeste zabaltzeak ez du hori zailtzen. Segunentzat nola egiten dan. Egia da, unean uneko erabakiak hartu daitezkela eta unean uneko erabaki paliatiboak hartu daitezkela, bueno, kontsulta batzuk eginez eta momentuko erantzunari ere eginez, baina nik atzo behin eta berriz lehendakariari esan nahi izan niona izan zan, batetik herri honek dauzkala tamainako
erronkak momentu honetan, ezta? Batzuk gainera ba globalak diranak eta kanpotik etorri direnak eta bueno, ba erantzuten jakin beharko dugunak, baina beste alde batetik herri honek ere badituela azkeneko urteetan pilatzen jun zaizkion erronka estrukturalak erantzunik izan ez dutenak, eta horiei guztiei erantzuna emateko lehenik eta behin diagnostiko argi bat egin behar dugula. Zerk funtzionatu duen, zerk ez duen funtzionatu, ze politikek funtzionatu duten eta zeintzuk ez, eta hortan Eusko Alderdi Jeltzaleak burutu dituen gobernuek ere, eta ere esan nuen txanda guztietan, badaukatela zer esana. Eta horiek ongi aztertu behar direla diagnostiko bat egiteko. Eta zaila dela boterea banatzea, baina iruditzen zait, bueno, ikasi egin behar degula politika beste erabatera egiten. Eta ikasten degunean politika beste erabatera egiten, ba orain hain zaila egiten zaigun hori ez dela hain zaila izango. Da, bueno, balia bideak eta moduak ezartzen jakitea politika beste erabatera egiteko. Herri akordioa planteatu diren bost ardatz horietako bada aurre kontuei lotutakoa. Eta hori neurri batean zuei harritzeko iruditu zaizue. Iaz iritsi zineten adostasun batera. Adostasunaren akordioaren ze gogobetetasun maila daukazue batetik eta bestetik ze aukera oraingoan bide bera errepikatzeko. Bueno, guk aukera guztiak zabalik dauzkagu eta Euskal Herria Bilduk azkeneko sei urtetan egin duen bezala ardura guztiz jokatuko du aurrekontuen inguruko eztabaida horretan, ezta? Baina bai kurtso amaieran esan duen bezala eta bai gaur bertan berriro esango dudan bezala eta atzo lehendakariari iradoki nion bezala, nik uste dut herri honek une honetan jauzi bat eman behar duela. Herri honek momentu honetan erabaki estrategiko batzuren aurrean erabaki batzuk hartu behar dituela. Agian lehen esan dizudan bezala legealdi hau gainditu dutenak, agian Urkulluren gobernua gaindituko dutenak, baina zimenduak jartzen hasi behar degula. Eta zimenduak jartzen hasteko eta diruak zimendu hoietara bideratzen hasteko gune eta leku egokia da aurrekontu bat, ezta? Eta urratsak ematen hasteko. Ze gogobetasun daukagun? Bueno, ba guk egia esan egin genuen akordioa ontzat jo genuen, iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela, ba, Osakidetzak adibidez 30 milioi gehiago edukitzea, urratsak ematen hastea Madrilen etxebizitza legearen inguruko erabakiak hartzen direnean hemen guk ere erabakiak hartu alizateko, baina adibidez hemengo soldata minimoaren inguruan eta soldata minimo hori gure errealitatera egokitzearen inguruan, ba momentuz ez da inolako urratsik eman, ezta? Eta iruditzen zaigu, bueno, oraindik inflazioa hainbeste handitu da honetan, egoera herritarrentzat hain zaila gertatzen ari den honetan, bai oinarrizko janariak hainbeste garestitu direlako, bai energia hainbeste garestitu delako, gasolina inbeste garestitu delako, bueno, gauza hauek denak garrantzitsuak direla eta guk azkeneko momentura arte akordio hura bere puntu guztietan bete dadin saiatuko gera. Eta bada kontu bat aurreko negoziazioan eta aurreko urteetako negoziazioetan ere kanpora geratu dena eta gure ustez orain berriz ere oso politikaren lehen lehorra datorrena. Azkeneko urtetan zegoen bezala gure ustez, baina orain berriz ere, eta hori da fiskalitate berri baten inguruko eztabaida. Guri iruditzen zaigu aberastasuna birbanatu egin behar dela, jendea babesteko eta ditugun erronkei erantzun alizateko. Gaur arteraino Euskal Herria Bildurekin izandako elkarrizketan hori gai tabu bat izan da. Azkeneko urtean planteatu genuena izan zen, hain zuzen ere esaten dizudan egiteko era horri bidea emanaz, agente nagusiekin eta abarrekin eztabaida bat zabaltzea, ea hori nola izan ziteken. Hori ez da posible izan. Baina berez, fiskalitatea aldatu da herri honetan. Fiskalitatea aldatu da eta Partido Popularrarekin aldatu da eta aldatu da aurrekontu batzun negoziazioaren baitan, ezta? Beraz batzutan esaten danean hori ba diputazioek egin behar duten kontu bat dela eta bar, bueno, aldatu da eta egin da aurrekontu negoziazio baten baitan eta Partido Popularrarekin, eta orain deflakzioa mai gainean jartzen digutenean ba gauza bera, ezta? Etzaizu iruditzen deflaktazio hori progresiboa denik? Etzaigu iruditzen deflaktazio hori progresiboa denik. Batetik iruditzen zaigu forma aldetik lehendakaria bere izan dela aurkeztu duena, lehenengo kasuan diputatu nagusiak atzean zituela, isilik, eta atzo berriro ere bigarren kasuan, ez da. Baina horretaz aparte iruditzen zaigu, era honetako neurriak soldatak igo gabe ba, zerga jetxiera bat direla,
zerga jetxiera bat direla, eta beraz ezberdintasunak ahunditu egiten dituztela, hemen eta Madrilen. Oinarri, akordiotarako oinarri horien artean baita ere osasungintza jarri da. Oso kritiko izan zarete, batetik pandemiarekin egin den kudeaketarekin, eta bai azkenengo hilabete hauetan lehen arretan bizi den egoerarekin baita ere. Zuen ikuspuntutik, hau herri akordio bezala planteatzeak erakusten du Jaurlaritzaren partetik borondate bat aurrera pauso batzuk emateko? Ba begira, atzo lehendakariak mahai gainean jarri zituen neurriak kontutan izan da, ez dirudi. Ze atzo lehendakariak mahai gainean jarri zituen puntu nagusiak aurretiko onartutako puntuak ziren. Karrera profesionalarena, OPEena, langileen egonkortzearena, danak aurretiko onartutako kontuak ziren. Orduan, agian puntuz puntu egoera jarraitu ez duenarentzat badirudi gauza berriak jarri dituela lehendakariak mahai gainean, baina atzo lehendakariak gauza berri bakar bat ere ez zuen jarri mahai gainean. Guri iruditzen zaigu 40 urte eta gero Osakidetzak 21 garren mendeko ia laurdena osatu denean gestio berrikuntza bat behar duela, reseteo bat behar duela eta egokitu egin behar duela garai berrietara, behar berrietara eta egoera berrietara, ez da? Eta zentzu horretan behar duela hausnarketa oso sakon bat, aldaketa oso sakon batzuk Osakidetza izan dadin orain arte herri honentzat izan dena, ez da, eta herri honek baloratu duen bezala baloratzea. Ezin daitekeena onartu da, urtengo udan gertatu den bezala, 75 anbulategi itxita egotea, urgentzietan 125 gehiago atenditu behar izatea, anbulategi horiek itxita zeudelako, ambulantzia medikalizatuetan ez medikurik egotea, edo Basurtoko kardiologiaren zerbitzua, ba, udako goiz batean inor gehiegi konturatzen ari etzenean aldatzea, ez da. Ez da posible medikuak dauden zela egotea. Medikuek ikusten dituzte bataz beste egunean 40tik gora pertsona, eta gero Jaurlaritzak esaten du media dela 27, bai media izango da oporrak eta jaiogunak eta gaixo egon diran egunak kontuan hartuta, baina mediku batek, erizain batek egunean daukan lan karga hori da, eta mediku batek eta erizain batek daukan karga horretan, esan nahi du 10 minutuan erabaki behar duela pertsona batek ez dula daukan edo minbizia daukan. Eta hori sekulako erronka da mediku batentzat, eta hori sekulako estresa da mediku batentzat. Eta hor eman behar dira urratsak egonkortzeko, pazientek ere jakiteko zein dan bere medikua. Nik bida azkena izan duan esperientzian, batetik kostatu zitzaidan hilabete txanda presentziala hartzea, eta gero ikusi naute lau mediku ezberdinek, eta lau mediku ezberdinek kontatu behar izan diet neukan mina. Eta hori ez da posible. Ez da posible. Balio... Gerta liteke inoiz, baina oroar ez da posible. Lehen balioan jarri nahi izan duzu udaberrian hezkuntza alorrean erdietsitako akordio hori. Herri akordioaren ondoren ekarpenak egin zituzten aurretik ere bai, eragile desberdinek, hezkuntzako eragile desberdinek, eta orain beste epe bat ireki da legearen aurre proiektua aurkeztuta. Baina eragileak entzun ditugu oso kritiko, itunarekin berarekin, baina baita EH Bildurekin ere. Akordio horretan zaudetelako euren ekarpenak euren ustez biltzen ez direnean. Zer esango zenieke? Ba, nik uste dudala Euskal Herria Bilduk oso argi duela ze eskola mota nahi duen herri honetarako, eta proiektu horretatik abiatuta iruditzen zaigula mai gainean daukagunak horretaren garamatzala. Euskal Herria Bilduk behin eta berriro esan du geurea Euskal Eskola Publiko soberanoa dela. Eta iruditzen zaigu oinarri hauetan jasotzen dena Euskal Eskola zentroan jarriko duen proiektu bat dela. Euskera indartuko duen proiektu bat dela. Segregazioari aurre egiteko urratsak emango dituela. Konzertatuen eta publikoaren arteko ezberdintasunak gaindituko dituen eredu bat dela. Eta uste dugu norabide honean dijoan proiektu bat dala. Hori ez dute ala ikusten, ez? Hezkuntza publikoaren aldeko mugimenduek, tartean gurasoen elkarteek eta sindikatuak ere horrekin oso kritiko dira. Hala xe dira, baina guk ala ikusten dugu eta saiatuko gera da beraiei ere ikustarazten nola dagoen egoera, nola dagoen jasoa eta ze urratsa eman genitzaken guk gure tokitik eta beraiek beraien tokitik
onartutako oinarri eta printzipio horiek lege izatera iristen direnean bermatu dezaten euskal eskola publikoa ekarriko dugula hezkuntza sistemaren zentrora eta euskera izango dela gure hizkuntza behikularra eta hizkuntza garrantzitsua segregazioari aurre egingo diogula eta orain arte dauden ezberdintasun hoiei aurre egingo diogula. Autogobernuarekin lotuta zuek leporatu diozu Urkulluri amore ematea. Eta hark zuei, esan dizue, autodeterminazio eta independentzia ere ez dituzuela eztabaida eraman. Esan daiteke nolabait indar abertzale guztiek asmo hori burujabetzaren edo burujabetzaren asmo hori atzeratu egin duzuela denboran? Begira, guk akordio eta printzipioen inguruan adostasun bat egin genuen, nik esango nuke herri akordio bat zela hura. Hain zuzen ere, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu eta parte batean Elkarrekin Podemos zegoelako. Hor daukagu, onartzen dugun gutxiengo baten betoa, edo ez dugun onartzen gutxiengo baten betoa. Olaxe esan nion atzo, Andueza jaunari berak esaten zuen autogobernutik kanpora, batzuk kanpora geratzen zirela gutxiengoa, bestela gehiengoa geratzen gera kanpoan, ezta? Orduan guk uste dugu, akordio eta printzipio hoiek bazter utzi direla. Hori da uste duguna. Akordio eta printzipio hoiek ematen ziguten bide bat, esateko Euskal Herria nazio bat dala, eta nik galdetzen dut, nazio bata edo ez da. Nazio bat zenez, danez, erabakitzeko eskubidea duela, badu edo ez du. Botere funtsa handi bat izango genuela, behar duguna nahita nahi ez momentu honetan ditugun erronkei erantzuteko, eta gainera estatuarekin beste harreman bat izango genuela, ez permanenteki eraguzietako edo sententzia edo moduak erabiliz, orain arte, oraindik ere osatu eztan Gernikako estatutuarekin gertatzen dan bezala, behin eta berriz murrizketak ekartzeko. Eta ikusten duguna da, orain txibukatzen dute, akordio eta printzipio hoiei muzin egin diela. Lehendakariak esan zuen 2015ean galdeketa bat egingo zuela, gero joan da politika generaleko pleno bakoitzean edo investidura bakoitzean, beste proposamen batzuk ekartzen, nazio forala edo 2000-garren urtetik aurreko foruen soberania eta bar, eta atzo esan zigun autogobernua, beraz, zirkuloa itxi egin zuen, eta batez ere, herri akordio hori, horregatik galdetzen nion ikatzo zertarako herri akordioak. Ze kajoian geratuko badira herri akordioak ez dute zertarako balio. Kontua da, autogobernuaren edo burujabetzaren kontuan EH Bilduren legebiltzarreko edo eta Madrileko ekimenak ikusi eta hori ere ez dela lehentasunen artean ikusten, ez da? Bagira, gauza bada hori ez lehentasunen artean ikustean Madrilen, baina beste gauza bada ze etxeko lan egin behar ditugun etxean. Guk geneukan legebiltzarreko mandatu bat. Legebiltzarreko mandatu horretan lan asko egin genuen Joseba Egibarrek eta biok, orain agien aztut zaio, baina lan asko egin genuen. Eta esan genuen, oinarri eta printzipio haiek, legebiltzarraren mandatuz, lege artikulatura pasa behar dutela, guziak errespetatuz. Eta zerbait egin ezpazuten Eusko Alderdi Jeltzaleak, kasu honetan, oinarri eta printzipioak sinatu zituelako diot, izan zen oinarri haiek errespetatu orduan. Zer da egin behar deguna Madrilen elkarrekin diot nik egin beharko genukela herri honi hortzai muga berri bat emateko? Zer da esku artean eramango duguna? Ba, nire ustez, oinarri eta printzipio hoiek eraman behar ditugu, eta nik atzo ikusi nuena da, muzin egiten zitzaiela oinarri eta printzipio hoiei. Hauta eskute testu inguru bat. Eta azkeneko gauzatxo bat, azkeneko bat. Askotan esaten da, eta baldago urik edo ez dakitian nola esaten dan, ez da? Ez dakit asko gustatzen zaidan hori ere, ez da? Bagira, legebiltzarrean gehiengo absolutoak era oinarri eta printzipioen alde egin genuena. Baina are gehiago esango dizut, Euskal Herriko edo behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udaletan 100%, batzar nagusietan 100%, eta herri honetan inkestek eta naziometroak adibidez dionez, herritarren 70% da erabakitzeko eskubidea izan nahiko lukeena. Beraz, badago herri bat eta badago gehiengo handi bat hori bultzatzen duena. Ikusiko dugu herri akordio horietarako nola eragingo duen hauteskunde testu inguruak, baina hauteskunde horiei begira, udaberriko udaleta foru hauteskundei begira, zure etorkizunaren inguruan ere asko hitz egin da azkenotan eta atzo bertan legebiltzarrean ere, bai, pasabidetan behintzat.
Jaso alduzu EH Bilduren zuzendaritzaren proposamenik Gipuzkoako aldu nagusi gai izateko. Begira, niri garrantzitsua iruditzen zaidana da Euskal Herria Bildu azken urteetan egiten ari den bidea eta hartzen ari den indarra eta hartzen ari den referentzialtasuna eta sinesgarritasuna eta herritarrek ikusten dutela guk esaten degula eta egiten degula eta esaten deguna egiten degula, ezta? Eta hain zuzen ere atzoko eztabaida datorkit berriro ere burura, ezta? Ez dakit konturatu zinan, baina Egibar jaunak bere 30 minutu eta gero gainerako 10etatik uste dut bueno 30 zuzendu zizkiola Euskal Herria Bilduri, ezta? Eta horrek erakusten didana da, bueno, zer nolako garrantzia daukan Euskal Herria Bilduk eta zer nolako arreta sortzen duen eta ardura sortzen duen Euskal Herria Bilduk, ezta? Eta hori da niretzako garrantzitsuena, bera Gipuzkoarra da eta behin eta berriz Euskal Herria Bilduren inguruan aritu zen. Kasu batzutan gainera uste dut lokatzetan sartu nahi ginduela, baina guk ez daukagu inolaz ere lokatzetan sartzeko asmorik. Euskal Herria Bilduk nahi duena izan da herri honen alternatiba, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, Nafarroan, Euskal Herri osoan gure helburua delako, herritarren ongizatea bermatzea, herri hau ezkerretik eraikitzea, erabakitzeko eskubidea, herri hau estatu bat izatea. Ez ezkorik ez didazu esan, baina erantzun ere, ez jaso duzu proposamenik Gipuzkoako aldu nagusi gai izateko? Begira, ni orain naiz legebiltzarreko bozera emalea Euskal Herria Bilduren aldetik eta bozera emale lanak egiten jarraituko dut. Eraberean, naiz Euskal Herria Bilduren militante bat eta Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonek esaten dutenera egongo naiz ni. Ni politikara etorri nitzenean enitzen etorri ez dakit zerbaiten bila. Ni politikara etorri nintzenean segurtasun eremu bat utzi nuen alde batera, asko gustatzen zitzaidan ofizio bat ongi dakizun bezala, 35 urten dena matzan ofizio horretan, eta erabaki nuen urratsa ematea iruditzen zitzaidalako, bi gauza iruditzen zitzaizkidalako, esango dizut. Batetik, ekarpen bat egin ezakela, niretzako garrantzitsuak ziren, eta ipatu dizkizudan arlo horietan, ez da? Berdintasuna, feminismoa, herri hau libre izatea, eta beste alde batetik, beste ikuspuntu batetik, nik pentsatzen dut herri hau eraikitzen degula beti herritar guztiok lanean gauden tokietatik, ezta? Baina garrantzitsua iruditzen zitzaidala beste leku horretatik politikaz dagoen bisioa ekartzea. Ze askotan iruditzen zait politikan gertatzen dela behin eta berriz, politika bihurtzen ari dela nolabait okurrentzia eta erran huts batzuen bilduma, ezta? Eta askotan gero esaten dugu arduratu egiten gaituela herritarrak politikatik hain urrun egotean, niri horrek ardura handia ematen dit, ze autoritarismoa jatea zabaltzen die. Eta uste dut horregatik garrantzitsua dela, beste leku batzutan egon geran pertsonak ere politikan egotea. Beraz, Euskal Herria Bilduko gizon emakumeek, beraiek badakit oso ondo aukeratuko dutela. Eta bide batez esango dizut oso pozik nagoela Juan Carlos Izagirre izango delako Donostiako hautagaia, Juan Carlos Izagirre. Agian kanpaina elkarrekin egitea tokatuko zaizue? Egin ditugu kanpaina batzuk elkarrekin Juan Carlos Izagirrek eta nik lehendik ere. Juan Carlos Izagirreren eskuzabaltasuna jarri nahi duke mai gainonetan, iruditzen zait Donostiak sekula izan duen alkaterik hoberena izan dela, eta orain ere bere eskuzabaltasunaren nolabaiteko erakusle dala berriro ere eman duen urratsau, ni Donostiarra naiz, ni Gipuzkoarra naiz, eta iruditzen zait Donostiak izan dezaken alkaterik hoberena izango dela Juan Carlos Izagirre. Bueno, beraz, EH Bilduko zuzendaritzak proposamen egin ez dizuni behintzat ez didazu esan. Esan dizute Euskal Herria Bilduko gizon eta emakumeek erabakiko dutela zein den momentu politiko honi ongi erantzun diezaioken lemazainik onena. Egingo balitzute prezeundeke?
ni militante politiko bat naiz, eta ni Euskal Herria Bilduren zerbitzura nago. Ni ez naiz ona etorri beste zertara. Beraz, uste dut Arantxa Tapiak Juan Anastean dere antzeko zerbait erantzun zuela, bere alderdiaren zerbitzura dago, ni Euskal Herria Bilduren zerbitzura nago. Baina era berean, okurritzen zaizkit kolpetik, hainbat eta hainbat pertsona, hain zoragarri egiten ari direnak, beren lana, udaletan, eta hain zoragarri egin dezaketenak hainbat gauza, ez da, izan daitezke Nuska Esnal, Nagore Alkorta, Aizpeota egi, Nerea Kortajarena, egiten ari dira lan bikain bat, beraien udaletan, uste dut erakusten ari direla gobernatzeko beste modu bat posible dela, eta hori ere azpimarratu nahi nuke Euskal Herria Bildu udaletan zelan bikaina egiten ari dan, eta seguru nago, datotzen hauteskundeetan ere berretsi egingo dela Euskal Herria Bildu orain arte egindako lan hori. Maialen Iriarte, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea, eskerrik asko hemen izateagatik. Mila esker zuei. Horrengo zaudenean ikusiko dugu, legebiltzarreko bozeramale bezala edo beste izendapen batekin zatozen. Ikusiko dugu. Horrengo arte. Egun. Bederatzia jo berri dira.